Poztu gaitezen eta egin festa, eman diezaiogun aintza jainkoari, errege izaten hasia baita jauna, gure jainko alguztiduna. Aleluia. Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Nideok ospakizunen hasieran, aitorritzagon gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, zure ardiak ezagutzen dituzun hartzaiona, erruki jauna. Jesus jauna, ardi galduaren bila etengabe zabiltzana, Kristo erruki. Jesus jauna, betiko biziaren larre gurietara eramaten gaituzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, egizu, Kristoren piztuera ospatzen ari garenok, salbatuak izatearen poza merezi dezagula, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Esteban zelata sortutako estualdian, sakabanatu zirenak Fenizia, Txipre eta Antiokereino, iritsi ziren hitza judatarrei bakarrik hotzeginez. Haietako batzuek, ordea berez txipretarrak eta sirinearrak izanik Antiokora joan zirenean, greziarrei ere hitz egiten zieten Jesus jaunaren berri emanez. Jaunaren eskua haiekin zen, eta asko bihotz berritu ziren eta fededun egin. Gauza horren berri, Jerusalengo Elizara iritsi zen eta Bernabe bidali zuten Antiokiara. Hara iritsita, jangoikoaren grazia ikusi zuenean, poztu egin zen eta guztiak berotzen zituen, jaunarengan bihotz sendo irauteko. Gizon ona baizen, eta Espiritu Santuaz eta sinismenez betea, tendetza handia egin zen jaunaren jarraitzaile. Geroago, Tarsora joan zen handik Sauloren bila. Aurkitu zuenean, Antiokiara ekarri zuen, eta hango Elizan gelditu ziren urtebete osoan, lagun askori erakusten. Hain zuzen, Antiokian eman zitzaien lehenengoz ikasleei kristaua izena. Jaunak esana, goretzazue jauna atzerri guztiak. Goretzazue jauna atzerri guztiak. Berak du mendi santuan oinarritu, eta jaunak ziongo ateak ditu maiteago. Jakoben etxola guztiak baino, zuta ospetsuki mintzo dira jainkoaren hiria. Goretzazue jauna atzerri guztiak. Egipto eta Babel nere jaurezletan lerrotuko ditut. Hara berriz, Tiro eta Etiopie herria, hauek denak han jaioak dira. Zion hortaz hau esango da, gizonez gizon denak han jaioak dira, eta goigoikoak berak du eraikia. Goretzazue jauna atzerri guztiak. Herrien liburuan idatziko du jaunak, hauek hemen jaioak dira. Hau abestuko dute dantzari eragitean, nere iturri guztiak zuregan. Goretzazue jauna atzerri guztiak. Aleluia, aleluia. Nere ardiek aditzen dute nere mintzoa, dio jaunak, nik ezagutzen ditut eta haiek ondotik datozkit. Aleluia.
Jauna zuekin. zure espirituarekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jerusalenen jauretxean zagaratze jaiak ziren. Negua zen, Jesus jauretxean zebilen, Salomonen aterpean. Inguratu zuten judutarrek eta honela esan zioten. Noiz arte eduki behar gaituzu zalantzan? Mesia zu baldin bazera, ezaiguzu garbi. Jesusek erantzun zien, esan dizuet eta ez dezue sinisten. Nik aitaren izenean egiten ditudan egintzak, hoiek egiten dute nitaz aitormen. Baina zuek ez duzue sinisten, ez baizerate nere ardietakoak. Nere ardiek aditzen dute nere mintzoa, nik ezagutzen ditut eta haiek ondotik datozkit. Eta betiko bizia ematen diet. Ez dira betiko galduko, eta ez dizkit inork eskutik kenduko. Haiek eman dizkidan aitak, beste denak baino handiagoa da. Eta inor ere ezin dezake kendu nere aitaren eskuetatik. Aita eta biok bat gera. Jaunak esana, Eskerrak zuri. Jesus Jerusalemen dau, tenpluan, festa bat ospatzen dutelako judutarrek, tenpluaren dedikazioaren festa. 200 urte lehenago gutxi gora bera, atzerritar batzuek, siriar, greziar batzuek, tenplua profanatu zuten, errebolta bat egon zen, makabearrena, eta berreskuratu egin zuten tenplua. Eta ordutik egun hori ospatzen zuten judutarrek, gutxi gora bera neguan ospatzen zuten festa hau. Eta Jesus handau, bere ikaslekin eta tenpluan dago. Orduan tenpluan dagoela, judutar batzu gerturatzen zaizkie, bere inguruan jartzen die, tenpluan, han sarreran, eta galdetzen diote, esan argi eta garbi, zu alzea Kristo. Zu alzea Mesiasa, esan argi eta garbi. Eta Jesusek erantzungo die. Ez duzu sinisten, ez zaretelako nere ardiak. Ez duzu sinisten, ez zaretelako nere ardiak. Esaldi hau oso arraroa da. Normalean kontrakoa esango genuke. Jesusek esan do, ez zarete nere ardiak, eta horregatik ez dezue sinisten. Kontrakoa pentsatuko genuke normalean. Kontrakoa zer da, zuk ez dezu sinisten, eta beraz, ez zera nere ardia, ez zera nere hartaldekoa, sinisten ez duzulako. Baina Jesusek kontrakoa esan do. Zuek nere ekardik ez zeaten ez? Ez duzue sinisten, ze esan nahi du honekin. Interesgarria da jakitea ze irakurtzen zan tenpluan egun hartan, ze irakurtzen zan tenpluan dedikazioaren festan. Irakurtzen zuten Ezekiel liburuko testu bat, eta bain irakurriko dizuet, Honela mintzo da jauna. Ai beren buruak larratzen dituzten Israelgo hartzaileak. Ez alda hartaldea hartzaileek larratu behar dutena? Zuek esne mamia jaten duzu, eta artilez jazten zeure buruak. Ardi gizenenak hiltzen dituzue, baino hartaldea ez duzue larratzen. Egun hartan irakurtzen zen Isaias profetan testu hau, eta testu hau apaizei zuzenuta zegoen, garai hartako apaizei. Eta esaten zon testuak, ai beren burua larratzen duten hartzaileak, ez di hartzaionak horiek.
Eta testuak bukatzen zon, amaitzen zon, hala dio jaunak, ni neroni joango naiz, nere ardiak biltzera, haien azterrenei jarraituz. Jesus ezatik erantzun zien, esanez, ardi buruz hitz egiten, hau irakurri birrizutelako tenpluan, eta esaten do, ez zuzue sinisten, ez zaretelako nere ardiak. Nik hartzaion batek iten don guztia iten dut, esan zien Jesusek beste hitzetan, baina zuek ez diazue jarraitzen. Naiz ta ni hartzaiona izan, ez diazue jarraitzen, ez zeatelako nere ardiak. Eta zergatik ez zien bere ardiak hauek? Zergatik Jesusen aurren zeuden hauek, zein dute ba, ez izateko Jesusen ardiak. Hemen misterio handi baten aurrean aurkitzen gara, eta misterio hau da, pertsona batzuek Jesusi jarraitzen diote, beste batzuek ez. Hau zergatik, Vatikano bigarrenak kontzilioak esaten do, gizon emakume guztiei, baina guztiei, baita Krista horretik bizi izan dienei. Danei, beren bizitzako momenturen batean, Espiritu Santuak, guk ezautzen ez deun modu batean, ematen diela aukera Jesusen hartalde bihurtzeko, Jesusen ardi bihurtzeko, danei, gizon emakume guztiei. Ez dakigu nola, baina gure kontzilio Vatikano bigarrenak eta gure fedeak hau esaten du, gizon emakume guztiei eskaintzen zaiela. Zer da hemen Jesusek esaten diena, zati kritikatzen die? Hemen Jesusek kritikatzen dona, batez ere hau da, hauek egiaren aurrean aurkitu ziela, eta beste interesengatik onartu ez zutela. Hau da, Jesusek bihotz gogorkeria kritikatzen du hemen. Posible da, bizitza hontan, egiaren aurkean aurkitzea, eta beste interesengatik, igual erosoa ez dalako, edo komeni ez aidalako ez jarraitzea egi hori. Tamalez, gure esperientziak esaten digu, baietz, noski baietz. Eta izen konkretu badauka honek, korrupzioa. Korrupzioa zer da? Zu badakizu zein dan, zer dan egin beharko zenukeena, edo jarraitu beharko zenukeena, baina beste interesengatik, agian komeni ez zaidalako, edo kritikatua izango naizelako, edo galtzen aterako naizelako, materialki, ez dut jarraitzen, hori korrupzioa da. Jesusek testu hontan, evangelio hontan, bihotz gogorkeria kritikatzen du. Gizon emakume guztiok, zer da egin dezakegun minimoa bizitza hontan? Egia bilatu eta kontzientzian jarraitzea. Hau danontzako da, sinisturentzako, eta baita sinistunak ez dienentzako. Egin dezakegun minimoa, hauxe da egia entzun, eta kontzientzian jarraitu, ez egia ukatu beste interesengatik. Jesusek esaten du, egiarena denak nere ahotsa entzuten du. Jesus da egia eta bizia. Eskadezagun jangoikoari eman diezagola beti adorea egia jarraitzeko beti. Horrela jarraituko dugu benetan Jesusen ahotsa, gure hartzaieren ahotsa. Honela izan bedi. Senide maiteok egin diezaiogun otoit zutsuki jangoikoari, bere semearen maitearen eskariak entzun zituen bezala, ontzat har dezan gure deia pala ere. Eliz arduradunen alde. Gida dezatela arduraz hartzainonak beren eskuz utzitako hartaldea.
eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Izadi osoaren alde, geixo guztien alde, baita mediku eta erizainenen alde. Adineko pertsonen egoitzetan dauden guztien alde eskatuko dugu. Kristok berpiztuak indartu eta argitu ditzan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Familien alde, garai honek familia lotura sendotu eta zauriak sendatzeko balio dezan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde, bizi dugun egoera Jesusen Paskuaren pozaz bete dadin. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Iztueraren itxaropenean hil direnen alde. Jaunak betiko atsedenean arditzan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Jaun onbera, entzun arren gure eskariak, entzun bihotzonez, zeure fededunen otoitzak, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Bedeinkatua zu jauna zerolurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakienen lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zerolurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu iko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, giza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Eskerrak ematen dizkizugu beti jauna, Pasko misterio honengatik. Egizu, etengabe gertaberritzen ari zaren gure erospenak, ekar diezagula betireko poza, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai ta zu zen, bidezko eta salbagarri zu jaun hori beti gorestea. Baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskainia izan den aldi hontan. Bera da munduko pekatua kendu duen egiazko bildotxa. Bere eriotzaz gure eriotza ezereztu, eta bere piztu eraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta aingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzkaz zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol, indaitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, Jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan, Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izangoan, Jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun zure zerbitzariak, Kili, Luis, Josu eta Josu, Teodoro, Joseba, Asunción eta Miren. Heriotzean zure semearekin bat egin duten ez gero, historian ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izangoan, Jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Harrizazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren zenar Jose Santuerekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita alguztitun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Guk ez dakigu Jainkoari zer eta nola eskatu, baina bihotzean dugun haren espirituak otoitza jartzen du gure espainetan. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Bai guzu gaur egun ontako okia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu Jauna gaitz guztietatik, mai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure Jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, man batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan, Jaunaren pakea beti zuegin. Jainkoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki Jauna. Jainkoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki Jauna. Jainkoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, mai guzu pakea.
Ona hemen Jaungoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, ni esazu hitz bat asendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren odol. Mesiasek sufritu egin behar zuen, eta 3. egunean hilen artetik piztu bere aintzan sartzeko. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadia sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna gure otoitza, gure erospeneko harreman santuok irits diezagutela, bizitza ontarako laguntza, eta betiereko poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Bedeinka zeitzatela, Jaungoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jainkoari. Agur Maria, graziaz betean, jauna dago zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sableko fruitua Jesu. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde, gain da gure heriotzeko orduan,